67 kadete. Galder Zumeta, etorkizuneko txirrinelari handia hemen ikastera gerturatuta. Eta Inge Zumeta ere bai. Eta aurretik joan aitari ere, eskerrak, oluntza etortzeagatik. Aipatu dugu, 67 kadete ditugu, 14 neska, beraz, pentsa ze lasterketa polita izango dugun kadete maila honetan. Va a ser una prueba espectacular, la de los cadetes, 67 participantes masculinos, 14 féminas. Zertxobai atzeratzen ari da kadeten irtera, irterako parrilla antolatu egin behar baita eta asko dira. Mutilak ezingo gehiagoa da prest direla eta une batetik bestera emango zaio hasiera lasterketari. Lehenengo itzulian ez dute helmuga parean dagoen maldatxori igoko, bigarren itzulitik aurrera. 30 minutuko lasterketa izaten da kadetentzat. Bueno, epaiek badiro deia da irterako lanak bulkatu dituztela. Honek esan nahi du, une batetik bestera emango zaiola hasiera kadete mailako lasterketari. Benetan, kopuruz behintzat. Dotore, asko dira parte hartu behar dutenak.
Eta kopurutik ateratzen omen da Amaia. Amaia ere gorengoa izango dugu kadeteetan. Gaur streaming bidez ere jarraitu ahalko da lasterketa eta horretarako onenak ditugu gurekin. Irudirik onenak eskainiko dizkigu Atonek, zirkuitoan zehar kamarak dituzte, Akon Mediako langileek, dron bat ere bai, eta oraintxe eman zaio hasiera kadete lasterketari Aimar Irizar, buruan irtera bikaina eginez, Oñatiarra, mutilak abiatu dira, neskak irteran prest, Hernández Tarrak ere, bueno, maila guztietan, kadetetan, gero elitetan izango txikitatik bidea erakutsiz. Alteratik ikusten rampatxori gainditu behar eta orain lehenengo itzulian aterako ditugu kontuak zenba denbora behar duten eta nola doazen. Akon Mediari esker, aipatu dugu, zirkuitoko irudi guztiak ditugula eta dron bidez ikusten ari garena benetan ikusgarria da. Zuen mobil, tablet, eskura baldin badituzue, merezi du, irudiak ikusgarriak dira, hortxe dugu Irizar, Kolmenero ere hor da. Bueno, oso polita, Irudiak oso politak dira, azer nolako lana, maila, Akon Media ematen ari dena. Hau da, hau ziklokrosa. Bueno, eta neskak, kadete mailako neskak, kopuru elegantean prestere irteran, epaileek txistoa jo eta hementxe dira neskak ere. Haupa neskak! Zorterik onena eta gozatu guztiok ere. Hileran doaz txirrindulariak, Ulmako Aimar Irizar doa lasterketa buruan, eguraldi ederra, ziklokros giroa, zirkuitoa lokaztuta, gaueko euriak ere zaildu du zirkuitoa, eta benetan polita ikusten ari garena. Tartetxo ireki nahi du hasieratik Aimar Irizarrek. Aurkariak gertu ditu joan den astean, 8. izan zen Bilarkaion. Oraintxe hortxe daukate bide sigizagatxo, baina zerbait gehiago, ze polita. Droneko irudiak zoragarriak dira benetan, azelana egiten ari diren da, lehenengo lasterketa da, azkenerako gainera, hobeak izango dira irudiak,
tarteak esango dugu handitzen ari direla, eta une honetan buruan Aimar Irizar daukagu. Orain lasterketa jokoan dugu, baina lasterketa bukatutakoan Oriako txirrindulari elkartari ondo etorriko zaio gasto pixka bat egitea. Eta horretarako daukazue txosna, hortxe irterako parrilla inguruan, eta hortxe eskuratu dezakezue, esan daiteke, iaia denetik ogitartekoak dituzue, freskagarriak, kafea, esnea. Txistuotxa entzuten dugu eta ez dakigu Usabaleko futbol zelaikoa den, edo hemengoa den. Bueno, badator lehenengoa, Aimar Irizar, Oñatiarra, kastako txirrindularia. Aita txirrindularia izan zen, baina horrek ez du esan nahi. Semea izango denik, baina hauek erakusten ari dira. Aimar Irizar lasterketa buruan gerturatzen ari da. Hau Aimar, azer nolako itzulia osatu duen Arrasatearrak, beste bi itzuli Aimar, eta orain jada sartuko dira kadeteak Maldatxorretan. Izan Aritz, bigarren, hirugarrena izango dugu Ander Kolmenero. Lehenengo hiru postuak momentuz nahiko garbi. Eta hortxe dugu
gaurko punturik erabakigarrienetakoan Ulmako txirrindularia. Atera du aldapa, atzetik aldeak murriztu egin dira, hirukote bat dugu atzean, tartetxoarekin buruan, Aimar Irizar. Handen astean Bilarkaion 8. izan zen. Gaur, hasieratik gustatu zaio zirkuitoa, gogotsu zegoen, eta hortxe, bere gogoari, teknikari eta indarrari etekin ateratzen, arrasatearra, baina Oñatiko Ulma taldeko ordezkaria. Bi itzuli txirrindulariok, bi itzuli lasterketa bukatzeko. En total serán 3 las vueltas a completar. Estamos completando la primera. Nos quedarán 2 vueltas para el final de carrera. Beste bi itzuli. Aupa mutilak. Aupa Daniel, oso ondo. Akon media ematen ari zaigun emankizuna benetan ikusgarria da. Aze irudiak, hau da lujoa. Eta lasterketa benetan asko ari da luzatzen. Zirkuitoan barrena ditugu kamarak, dron bat ere bai, eta teknologia honekin guztiarekin, Akon Media streaming bidez, benetan lasterketa dotorea eskaintzen ari zaigu. Eta neskak ere hemen ditugu, aupa neskak! June del Teso. Hortxe burua, baina ez dago alderik, hirukote bat doa lasterketa buru horretan. Zaleak, txirrindulariak animatzen, benetan gozatzeko eguna, ziklokros goiz hau hemen Tolosan Arsuagaren oroimenezkoan. Hor goikaldean bada karakola bat nolabait esateko, biribilgune bat, baina benetan dotorea eta ikusgarria eta dron bidez eskaintzen diguten karakola horren irudia, mesedez piztu itzazue zuen mobil, tabletak, eta gozatu ezazue Akon Mediari esker ikusten ari garen ziklokros lasterketa honetaz. Hortxe jarraitzen du, indartsu gainera, Aimar Irizarrek. Atzean esango genuke, aldaketa txoren bat badugula, hirukote bat genuen, hirukote hori hautsi eginda.
eta helmugatik pasatzean, azken itzulian sartuko gara. Hor ikusten dugu kadete bat, aldapan ezinean, agian laguntza beharko du, sentitzen dute epaileok, baina mutikorre laguntza behar du. Oso ondo! Epaile diote ezin dela lagundu. Baina ikusten eta esaten ari gara kosta egiten zaie malda hori ateratzea kadetei. Kolmenero ere, Ander Kolmenero ere indartsu ikusten dugu. Eta aurrean ja postuak zehazten ari dira. Eta gogoratu, hau guztia ikusten ari garela Akon Mediari esker. Benetan, maila haundiko emanaldia ari zaizkigu eskaintzen. Eskerrik asko, Akon Media, eta guztiok ere izan gogoan. Akon Media. Eta helmugara gerturatzen, azken itzulian sartuko da, gaur nagusi dugun, Aimar Irizar. Azela asterketa egiten ari den Ulmako txirrindularia. Eta ja da hemen helmugako zuzengunean, indartsu gainera atzera begiratzen du, tartea gero eta handiagoa da. Azken itzulia Aimar, haupa Aimar! Azken itzulia Aimar Irizarrentzat, erakustaldia, benetan gaur erakustaldia ematen ari da, Arrasatearra. Markelaita hortxe du boxetan, baina ziklokrosean beste kasta bat erakusten ari da, semetako bat. Aitor Beloki, Ander Kolmenero. Atzetik, Aimar aldapa oso ondo ateratzen. Bikan Aimar Irizar, ze ondo igo duen. Quintana orain. Barkatu Beloki orain, Aitor Beloki. Eta Ander Kolmenero. Azken kanpaia saltokiko txirrindulariak ere malda bukatu du. Kolmenero hor dugu, ezkerreko eskua zintari heltzen dio. Aitor Beloki, Ander Kolmenero. Baina lasterketa buruan ez dugu aztuko. Aimar Irizar egiten ari den lana, ikusgarria, benetan ikusgarria, Ulmako txirrindulariaren ibilia.
para todos los participantes. Os decimos que hay un QR donde podéis encontrar todas las clasificaciones al final de la prueba. Podéis copiar el QR y de ahí podréis obtener fácilmente la clasificación de esta carrera. Aupa, Daniel. Azken itzulia, venga, Daniel. No, si el problema es que yo no sabía cuál era la cabeza de carrera. Azken itzulian gara, estamos en la última vuelta. Preciosas las imágenes de la carrera que estamos pudiendo seguir gracias a Acon Media. Imágenes de todo el circuito. De verdad, merece la pena seguir la carrera por streaming. En la parte alta del circuito. Vale, no, era un chaval creo. Ahí sigue Aimar Irizar en cabeza, Aitor Beloki, Ander Colmenero. No han cambiado las tornas. Y pronto Aimar Irizar va a empezar a doblar corredores. Fijaros el nivel que está demostrando y el corredor de Ulma, Ahora que sí, ya primera está chica. doblando corredores. Aimar Irizar egiten ari den lasterketa ikusgarria da benetan. Eta neskak ere hemen ditugu. Hemen ditugu neskak. Naiara Saez de Jauregi helmugatik pasada. Naiara en primera posición, con mucha diferencia. Y dorsales. Entramos en la última vuelta, también para las chicas. Y una del Teso. Azken itzulia! Bigarren zailune, oso ondo, azken itzulia. Eta ea hirugarrena non dugun, hemen. Hemen dator hirugarrena. Aizea Tamayo. Eta martxa honetan, hemendik oso gutxira izango dugu lasterketa irabaziko duen txirrindularia ere helmugan hasieratik, hasieratik parrillako irtera sprint batean aurrean egin du Aimar Irizarrek eta bera izango dugu okerrik ezean irabazle eta garaile. Aupa ondoin, venga, azken itzulia. Ikusten dugu, infantiletatik pasaberriak ere hemen direla, beren lehenengo lasterketa egiten kadete mailan nun eta ziklokrosean. Ez da erraza, baina erakusten ari dira, etorkizuna badagoela, merezi duela neskamutiko hauen alde lana egitea. Gogorra da, ziklokrosa sakrifizio handia eskatzen du txirrindularitzak, eta helaren eskamutiko hauek txirrindularitzaren aldeko apustu egin dute beraz.
Guri animatu eta txalotzea, beren alegina animatu eta txalotzea, besterik ez zaigu gelditzen. Eta gogoratu Oriako txirrindulari elkartearak txosna bat jarria duela, ogitartekoak, freskagarriak, kafea, esnea. Tira, gastu pixka bat egin ezazue Oriako txirrindulari elkartearen alde, eta zozketarako lote bat ere bai, produktu ezberdinen lote bat ere badugu. Malak eskainitako saskia eta horretarako txartelak ere txosnan bertan eskuratu ahal izango dituzue. Eta hemen da, presta gaitezen irabazlearen azken metroetaz gozatzeko, ea txalo handi bat Aimar Irizarrentzat. Aupa Aimar, zorionak, lasterketa benetan ikusgarria, dotorea Aimar Irizarrek egin duena, garaipen handia, Aimarrek lortutakoa. Zorionak, familia. Orain indatorrena doblatu dugu, Aimarren taldekidea. Eta hau bai, Aitor Beloki bigarren tokian, saltokiko txirrindularia, eta estu baino Ander Kolmenerok hirugarren bukatuko du, naiz eta azken metroetan estu ibili den, asko gerturatu baitzaio Jon Sanz. Beraz, Aimar Irizar, Aitor Beloki, Ander Kolmenero, horiek izango ditugu gaur podiunean. Oso ondo. Telmo Hernández. 6. Aitor Hernándezen semea gero elite mailan ikusiko dugu. Ermoarra Telmo, lasterketa bikaina eginda. Hor ikusten dugu, Aitor. Zorionak, semea oso ondo, Telmo oso ondo, aitak gero zer maila ematen duen. Aupa Jorit. Escoge cultura, mantiene el día a oración. Elige cultura, crea futuro. Ministerio de Cultura.
lehenengo neska ere aurki izango dugu. Eta Irribartzu hemen dator. Zorionak, Aimar. Benetan, dotorea kadeten lasterketa, alaitz zorionak. Aurki lehenengo neska izango dugu helmugan. Ya se está acercando la primera chica cadete. Oh. Venga, Daniel. Ez du sortea lagun, Vivero San Anton, Marduko txirrindulariak. Haupa Naiara lehenengo neska, zorionak. Hori Paula ez, Paula oraindik itzuli bat, ez? Paulari eta orain bai, Naiara 220 dorsalarekin, orain txelmuga, Naiara Saez de Jauregi, lehenengo neska. Naiara Saez de Jauregi, aldea hundi atera du, Okerrez pagabiltza, June del Teso izango da bigarrena, han ikusten dugu, aurki izango da Txosna parean, Otxeko txirrindularia, eta ondoren, hirugarrena, Aizea Tamaiok izan behar du, baina bueno, ez ditzagun gauzak aurreratu, eta hemen bai, June del Teso, bigarren. Hau bai, June, oso ondo. Bikain. June, eta hemen da Aizea Tamaio. Hirugarren. Ez. Hau ez da Aizea. Hau bai, hau da, hirugarrena Aizea Tamaio, oso ondo. Bueno, neskak ere lehenengo hirura bintzat baitugu. Eta benetan, zorionak parte hartzaile guztiei. Eta berriro gogoratzen dizuegu, helmugan QR bat badago, QR hori kopiatu eta zuen mobilean
sailkapeneak berehala izango dituzue eskuragai. Tenemos un código QR en Meta, podéis sacarle la foto y cuando queráis tendréis enseguida a mano las clasificaciones de esta cuarta edición del Memorial Arzuaga de Ciclocross. Orain, 20 minutu izango ditugu juvenilen lasterketa hasi aurretik. ¿Cuántas categorías más?
Irtera bixi-bixia junior mailako mutilentzat. Lehenengo itzulia ez duten mugapareko igoera pendituri gainditu behar.
Ikusten dugu taldea luze eginda, oraindik ere txirrindulari guztiak hortxe pilatuta. Baina, adibidez, buruan oso ondo kokaturik ikusten dugu Aner Irizar. Bueno, lehenengo neska hortxe ikusten dugu, nola ez. Mirari Gotxi, Juniorra bera eta zer nolako tartea atera duen. Joan den astean Portugalen izan zen, nazioarteko proban, rankingerako puntuak ateratzeko helburuarekin helburua goitik bera bete zuen. Bi lasterketak irabazi zituen, bai larunbatean eta bai igandean. Mai Saizar, bigarren tokian, etxeko txirrindularia, limusin taldeko ziklista, hirugarrenerako lehia dugu. Guztira 5 itzuli izango dira juniorrek eman beharrekoak, eta hortxe ditugu. Magali Albizu, hortxe izango dugu lehian, Gipuzkoako txirrindularitza elkargoko presidentea ere Xanti Osoro ere hemen da gure artean.
Mai Eseizar oraintxe ikusten dugu helmuga pareko penditza gaindituta, 3. eta 4. diren txirrindulariak ere bai. Aurten sartu duten zailtasun hori batzuei nahikoa horma bihurtzen ari zaie. Igoera erabakigarria gertatzen ari da. Lehen ikusi ditugu kadeteak zailtasun handiekin. Venga, Laia! Badator, Aner Irizar iruditu zaigu bakar-bakarrik datorrela. Alinkoko txirrindularia, tartetxo hartuta. Aurki izango dugu helmugako zuzengunean. Lehenengo itzuli osatu eta hementxe da Aner Irizar. Bakarrik jada lasterketa buruan. 4 itzuli Aner. 4 itzuli lasterketa bukatzeko. Aner Irizar, bat dosalarekin, lasterketa buruan tartearekin, 2. urteko juniorra. Eta hortxe, agintari, junior mailako lasterketa. Aupa Aitor! Lau lehenengoetan, 3 Gipuzkoar, bueno, bada zerbait. Guztira 5 itzuli osatuko dituzte txirrindulariek. Aner Irizar hortxe dugunean, malda tente horretan. Baina, sasoiko bizkor gainditu du malda, Aner Irizarrek. 2. Einaut Bilbao kokatu da. Informatikako txirrindularia, hortxe 2. tokirako borrokan Gipuzkoarrekin batera. Aupa! Aupa Unai! Unai Egaña, junior maila estreinatzen. Venga Unai! Pilatzen ari dira txirrindulariak. Alda patente horretan. Batzuek benetan arazo dituzte alda pateratzeko. Alda pasieran hortxe. Unai Egaña. Eta gogoratu ikusleoi antolakuntzak txosna bat jarrita duela oso pintxo goxoekin, baita freskagarri, kafe eta esnearekin ere bai. Gastu pixka bat egin ezazue, horiako txirrindulari elkarteak eskertuko du eta horrezaz aparte mala saski bat izango da
zozketan, eta zozketarako txartelak ere txosna horretan eskura ahal dituzue. Behin lasterketa bukatutakoan egingo da zozketa hori. Eta berriro gogoratzen dizuegu, goizean ziklokros lasterketak ditugula eta arratsaldean zirkuitoa antolatuta dagoenez, etorkizuneko txirrindulari horiek ibili ahal izango dutela. Topaketa izango dugu infantil, alebin eta benjamin txirrindularientzat arratsaldeko 4:00 aurrera zirkuitoko une gozoan esan dezagun, arinenean, hor goikaldean. Era bat nagusi, Aner Irizar, abizenaren pisua izango da, euren artean zerrikusirik ez, baina kadete mailan Aimar Irizar izan dugu garailea, Markel Irizar handiaren semea, eta orain beste Irizar bat dugu, Aner, lasterketa buruan. Zirkuitoan bada une bat, hor karakola bat egiten dutena, irudiak ikusgarriak dira, oso polita ikusten da, eta hortik pasaberriak dira lasterketa buruan diren txirrindulariak. Irudiak, Akon Mediari esker jarraitzen ari gara, Akon Media ari da streaming bidez eskaintzen Arzuagaren oroimenezko ziklokrosa. Einaut Bilbao hortxe bigarren tokian gelditu da. Beraz, Aner Irizar genuke lehena, Einaut Bilbao bigarren, biak ere bigarren urteko juniorrak. Demoraldiko lehen garaipenaren bila, Alinko taldeko txirrindularia. Junior mailan esken parte hartzea txikia da, benetan txikia. Eta emakumezkoetan badakizue junior mailatik zuzenean pasatzen direla, maila gorenera, agian hori izango da, ziklokrosetik atzera bota dituen arrazoia. Beste urte batzuetan junior gehiago izan baitugu lasterketan. Eta hemen dugu Mirari Gotxi, bigarren itzuli osatuta, oso nagusi, Mirari Gotxi. Emakumezkoetan juniorra da bera, lehen helburu nagusia esango dugu azaroaren 8an jokatuko den Europako txapelketa duela, eta horretarako aurreko asteburuan adibidez, puntu bila Portugala joan zen. Bi lasterketak, nazioarteko bi lasterketak irabazi zituen, Mirari Gotxi kadete mailan erakustaldi asko emandakoa da, eta junior mailan ere hasi da bere maila erakusten Arabarra. Mirari Gotxi, kadetetan gogoan dugu, Ane Zubeldiarekin zer nolako lehiak izaten zituen, Ane ez da gaur hemen, Mirari bai, eta alde handiarekin, benetan alde handiarekin, lasterketa buruan, Mirari Gotxi. Maili Saizar, bigarren tokian. Aita ere bigarrena izan da. Beraz, etxean gaur diskusiorik ez. Alaba ere bigarren. Ezin aitari aurpegiratu.
Nizu baino gehiago izan naiz edo horrelakori. Limusin Oriakoko txirrindularia hortxe da. Bigarren tokian. Y sí queremos recordar a todos los participantes que para mañana, para el hórreo, el dorsal hay que guardarlo, se usa el mismo dorsal, pero el chip, el transponder, hay que entregar. Por lo tanto, tener en cuenta al acabar la prueba que el chip, el transponder, hay que entregar, el dorsal no, el dorsal lo podéis guardar para la carrera de mañana. Aner Irizar, Elmugan, bakarrik eta aldearekin. Indartxu, Aner, Alinkoko txirrindularia, eta hemen da Einaut Bilbao ere. Gerturatzen. Einaut, 3. tokirako leia, baina hemen da Aitor Murguzur. Aupa Aitor. Aitor, va, Berton dota, venga, va, vea Milla. Vea Pozo, va. Eta Pozo, 4. Tarteak gaude, baina ez da inbestekoa, Den bitartean, Aner Irizar hortxe maldan. Maldatera du eta malda bukaeran bai, malda hasieran Einaut Bilbao. Aitor lehen urteko juniorra genuke, aurreko biak, bigarren urtekoak. Gipuzkoako ziklokros egutegiko lehenengo lasterketa dugu hau. Urrena Elgoibarren izango dugu. Gero Ataun eta Segura, Ormaiztegi ere bai. Bueno, egutegi txukuna aurten Gipuzkoan osatu dena. Euskal Herrian berriz, Urduñan izan genuen lehenengo lasterketa. Gaur Tolosan dugu eta bihar bertan, Elorrioko lasterketa. Aupa Jon, venga Eskizabel, aurrera. Hiru itzuli, lasterketa bukatzeko, ordugu, penditzean gora, hanpoko Jon Eskizabel. Autor de Cosue, venga. Ya tenía el primero y el segundo, vale. Aupa Unai. Hiru itzuli, venga Unai. Venga Aitor, venga. 3 vueltas para el final de la prueba. Y hay 2 favoritos claros para el final de la prueba.
gaurko lasterketa, streaming bidez jarraitu dezakezue, Akon mediari esker. Eta benetan irudiak ikusgarriak dira, benetan kalitate handiko emanaldia eskaintzen ari zaigu Akon media. Zirkuitoan barrena baditu 4 kamara, drona ere hortxe dabil, eta eskaintzen ari direna, benetan ederra da. Jarraitzeko modukoa, kalitate handia baitu emanaldi horrek. Akon media. Ziklokrosean lokatza izaten da. Horrek egiten du berezi, ziklokrosa baitxera lokaztuta ez joateko aukera bada. Dutxak baditu antolatuak, antolakuntzak, Berazubi elkartean, Berazubi futbol zelaian, antxe daude dutxak nahi dituenarentzat. Mangeraren pasaera txikiarekin konformatu gabe dutxa on bat hartu nahi duenak, Berazubi futbol zelaian izango du dutxatzeko aukera. Lan erdiak eginak dituzte txirrindulariek. Eta jaun Andreok, esaten baldin badizuet, Einaut Bilbaok Aner Irizarra harrapatu duela, Erne, Einaut Bilbaok atzetik Aner Irizarrekin bat egin baitu. Se nos está poniendo emocionante la carrera junior. ¡Aupalaia! Kadete mailatik oraintxe juniorretara pasatako Aizarnazabalko txirrindularia, Zumeta Telletxea, horrek esan nahi du, genetikoki behintzat, txirrindularia izan behar duela. Aita eta ama biak profesionalak izandakoak, pentsa. Y estábamos comentando que se nos está poniendo emocionante, muy emocionante la carrera junior masculina, ya que Einaut Bilbao ha dado alcance a Aner Irizar y tenemos a los dos corredores cabeza de carrera. Y en estos momentos Einaut Bilbao toma la delantera. El corredor vizcaíno de informática coge la cabeza de carrera, a su rueda Aner Irizar eta Erne lehenengo neska gerturatzen ari da. Hemen dator Mirari Gotxi. Zer nolako nagusitasuna duen arabarrak. Aupa Mirari, bi itzuli, 2 vueltas Mirari. Precioso rodar de la corredora alavesa. Mirari Gotxi, que tiene entre sus objetivos el próximo Campeonato de Europa. El día 8 de noviembre necesita puntos para la parrilla de salida, salir bien colocada. Y en eso está. Berriz ere Aner Irizar orain aurretik, baina biak batera datoz. Aner Irizar, Einaut Bilbao gerturatzen, hemen dira. Bi itzuli, 2 vueltas. Aner Irizar, Einaut Bilbao, biak batera. Bi itzuli gelditzen dira. Faltan 2 vueltas. Aner, Einaut. Bizkaitar bat, gipuzkoar bat, lasterketa buruan. Lehenengo itzulietan aldearekin ibili da buruan. Aupa, venga Pozo.
gerturatzen eta Aitor hemen da. Aitor Murguzur, haupa Aitor. Kadetetatik pasata, haupa Aitor, eutxi. Segi lanian, Aiko. Bigarren eska, Maili Saizar, haupa Maili. Bitzuli Maili, haupa. Andoa pozo aldapan gora, penditzean gora, Aitor Murguzur ere oraintxe hasiko da. Bizikleta sorbaldan hartu eta hankazuztar eder horiekin goruntza. Maili Saizar ere bai. Limusin horiako taldeko txirrindularia. Oraintxe aldaparen gogortasunean. Gutxi falta zaio aldapateratzeko eta hortxe da. Aldaparen bukaeran Maili Saizar. Eta lasterketa buruan zer babiak batera, Einaut aurretik orain, Aner Irizar gurpilean, Einaut Bilbao, errepidean oso garaipen polita lortu ditu informatikako txirrindulariak. Eta bigarren urte honetan protagonista izan behar du. Einaut Bilbao, Aner Irizar, oso karakola polita prestatu dute antolatzaileek eta hortxe, une horretan dira, bi txirrindulariak. Y recordamos a todos los participantes que el dorsal se guarda para mañana, para toda la temporada, eso es, pero el transponder hay que entregarlo, el chip transponder hay que entregar. El dorsal no, pero el chip transponder hay que entregar. Bueno, une honetan metrotxo batzuek hartu ditu. Einaut Bilbao. Einaut Bilbao está intentando dejar atrás a Aner Irizar. Lehenengo itzulietatik egoera aldatu eginda. Se está yendo Einaut Bilbao. Jon Eskizabel, hanpoko txirrindularia hortxe, malda gogorrean. Gainditu du Eskizabelek ere malda. Eta bien bitartean, arreta hortxe jarria dugu lasterketa buruan. Non Einaut Bilbaok atzean utzi du Aner Irizar eta biek mirari gotxi harrapatu dute. Limusingo bi txirrindulariak hor ikusten ditugu. Beren indar guztiarekin eta gogo guztiarekin. Penditz gogor hori gainditzen. Lur musika oraintxe helmugatik pasada. Eta bien bitartean, informatikako txirrindularia Einaut Bilbao gero eta alde handiagoa atereaz, alde erabakigarria izan daitekena, Aner Irizarri, Einaut Bilbao tartearekin lasterketa buruan, ondo ikusten zaio gainera, Einaut Bilbauri pedalkolpe onarekin, Aner Irizar bigarren,
Mirari Gotxi lehen neska izango da, eta lehen mutila, gero eta argiago, Einaut Bilbao. Tarte haunditzen Bizkaitarra. Anerri Irizarri indartxo hasi da, baina ordaintzen ari da. Bete xamar ikusten dugu Alikoko txirrindularia. Eta aurki izango dugu helmuga inguruan lasterketa buruan den Einaut Bilbao. Tartea haundia daia da. Helmugatik pasatzean azken itzulian sartuko dira txirrindulariak. Lehen biak bigarren urtekoak ditugu, hirugarren eta laugarren doazena berriz, lehen urteko juniorrak. Zirkuitoa erabat lokaztu da, une batzuetan, hankalurrean jarri behar. Eta Erne azken itzulian aurki sartuko baitira txirrindulariak. Doktore Einaut Bilbao, lasterketa buruan. Eta Erne, azken itzulian, Einaut Bilbao, azken itzulia. Última vuelta para el corredor de informática. Anerri Irizarrere hemen dator, baina aldea handia ateratzen du. Einaut Bilbao. Aner bigarren tokian. Beteta, ordaintzen ari da hasieran egin duen esfortzu hori, baina hirugarrena ere urruti du, beraz. Bigarren posturako lasai ibiltzeko moduan da. Eta hemen da Pozo lehen urteko juniorra, hirugarren tokian, azken itzulian. Aupa, oso ondo. Jokin Pozo, hirugarren. Tartea du, tartea ateratzen dio. Anerri Irizarrek eta hemen lehenengo neska Mirari Gotxi, azken itzulian. Aupa Mirari, última vuelta. Mirari Gotxi, Aitor Murguzurrekin batera. Azken itzulian sartuta. Jokin Pozo, oraintxe malda gogorrean. Auritz Ormazabal. Gure datuak okerrak ez badira 5. izango litzateke. Eta ordoaz, Aitor Murguzur eta Mirari Gotxi. Auritz Ormazabal gertu. 5. litzateke Zatikako txirrindularia. Eta azken itzulian gaude. Estamos en la última vuelta.
Vemos con una pedalada fuerte al corredor de informática, el vizcaíno Eñaut Bilbao, junior de segundo año. Y os recordamos que a las 12:30 comenzará la prueba élite masculina. Mai Seizar, bigarren neska, oraintxe helmugatik pasa da. Azken itzulia Mairentzat. Aymar, estaba con la sexta. Venga, Laia. Kamera nion jartzen, ze kamera hartu. Tira ba, lasterketaren egoera jarraitzen ari gara Akon Mediari esker. Badakizue streaming bidez jarraitu dezakezuela zuzenean lasterketa. Eta berriz ere gogoratu, gaur arratsaldean infantil, alebin eta benjaminak izango ditugula zirkuito honen goikaldeko zatian. Zalti nolabait esateko suabe edo leunenean. Eskolartekoen topaketa izango dugu. Aprobetxatuz goizean zirkuitoa antolatuta dugula. Alde handi ateratzen ari da Eñaut Bilbao. Eta okerrik ezean, bera izango dugu garaile. Bigarren izango da Aner Irizar. Eta hirugarren izango dugu Jokin Pozo. Aldeak handiak baitira, sailkapena nahikoa garbi eta erabakita ere badago. Haupa neska, hortxe, maldatente horretan.
Hortxe doaz, zalen eta etxekoen animoekin. Eta azken metroetan esango dugu, helmugara gerturatzen ari baita, Einaut Bilbao. Angel Arburu irukiko txirrindulari helmugatik pasa da. Eta bien bitartean, Akon Mediari esker, lasterketa jarraitzen ari gara. Eta esaten ari garena, Einaut Bilbao nagusi, orain ez dauka arriesgatu beharrik ere, tarte handia baitu. Eta oso gutxi falta zaio. Lasterketa osatzeko Erne badator. Ze lasterketa dotorea egin duen. Ze ondo, bikain, Einaut Bilbao, informatika Morebieta taldeko ziklista. Zorionak Einaut. Ederra garaipena. Bikain, oso ondo, Einaut Bilbao. Hankaz ondo, buruz ere erakutsi du. Ondo, izan ere, hasieran indarrak neurtu ditu. Bere ritmoan atera da. Eta Jokin Pozo da gerturatu zaiena pixka bat, Anerri Irizarri, baina lehen ateratako aldearekin. Bigarren izango da, lehenengo bitzulietan aurrean ibili den, Alinkoko txirrindularia Anerri Irizar. Azken metroak Anerrentzat, bigarren Alinkoko txirrindularia, eta Otxeko Jokin Pozo. Lehen urteko juniorra hemen da helmugan, lasterketa eder bat egin da, Jokin Pozo, hirugarren podiuna. Osatuta Jokinekin. Eta laizter izango dugu lehenengo neska. Auritz Ormazabal, orain helmuga laugarren. Hau, Aitor Murguzur, bosgarren. Eta une batetik bestera, lehenengo neska behar dugu. Mirari Gotxi. Ez dugu oraindik ere ikusten. Azken itzulian, handator. Oraindik ere ez da asfaltora irten, baina azken itzulian desente galdu du. Unai Cornejo helmugaratu da. Dromedarioko txirrindularia Andoni Bilatere sartu da, eta hemen da badator lehenengo neska Mirari Gotxi. Garaile, bikain zorionak Mirari, bertako igogailuak babesle du, estatuan punta-puntan ibili behar duen Mirari Gotxi. Aipatu dugu, aurreko asteburuan Portugalen izan zela, eta hango lasterketak biak bailarun bateko eta baita igandeko ere irabazi zituen Mirari Gotxi. Okerrik ezean, bigarren neskak, limusin Oriakoko Mai Saizarrek izan behar du, baina tarte handia ateratzen zion Mirari Gotxi. Gogoratu lasterketa Einaut Bilbao irabazi duela. Atzetik aurrera eginda, lasterketa bikaina osatu du Einaut Bilbao.
Y os recordamos a todos los participantes que si necesitáis o queréis ducharos, en el campo de fútbol de Berazubi tenéis las duchas a vuestra disposición para luego no tener broncas en casa porque habéis atascado la bañera con todo el barro que lleváis de la carrera. Y también nos queremos recordar que Oriaco ha organizado una chozna muy bien organizada. Ahí tenéis bocadillos, tenéis refrescos. Bi txozna, bat behian eta bestea goian, goiko ez dut ikusi. Tenéis 2 choznas donde podéis, bueno, pues degustar un bocadillo, si queréis tomar un refresco, tomar un cafecito, bueno, y hacer un poco de gasto para ayudar a Oriaco Txirrindulari Elkartea para que pueda seguir organizando esta y otras pruebas. Aupa Jon. Aupa Mazki. Erizo dupe sartu da. Oier Albizu heldu da, eta hemen dator, bigarren neska. Mai Izaizar, bigarren. Bikai. Mai bigarren. Ondo, limusingo txirrindularia, Mai Izaizar, bigarren sailkatua. Aupa Unai. Eta hemen dator etxeko beste txirrindulari bat lana bukatzen. Urko Nazabal, bigarren urteko juniorra. Eta hau izango da hirugarren neska.
Aranburu, limusingo txirrindularia.
Ikusi eta torri, venga. Ikusi eta torri, La otra apuesta. ¿Dónde está él? Está viendo la bicicleta. Pero está viendo la bicicleta. Ya pues. Venga, Miriam. ¡Eneco! No, todavía. Aitana. Abre. Chicos, venga, va. Hoy boxera todo. Goizonetako azken lasterketa aurki hasiko da, txirrindulariak jada, irterako lerroan kokaturik ditugu. Lehenengo open mailakoak, ondoren master 30-koak,
Bueno, ja irteran erne ikusten ditugu txirrindulariak. Une batetik bestera emango zaio hasiera Pablo Arzuagaren laugarren oroimenezkoari. Open mailakoak abiatuko dira eta gero minutu batera atzetik abiatuko dira Master 30 mailakoak. Hau da, 30 edo 30 urte eta 40 urte bitartekoak. Estamos ante la última carrera de esta mañana, la carrera Open chicos y la carrera Master 30. Primero saldrán los de la categoría Open, a 1 minuto los Master. Y ahí les tenemos en el sprint de salida a los corredores. Eneko Olbeirak, Indartxu Ekindio, Unai Kueba ere bai, Aitor Hernández. Lehenengo itzulian ez dute malda tente hori gainditzen. Eta konmeriari esker, lujoz jarraitu dezakegu lasterketa. Hogeita 8 txirrindulari, Open mailakoak 7, Master mailakoak 7 esan nahi nuen. Open mailakoak abitu eta oraintxe abiatu dira Master 30 mailakoak. Eta hortxe dira Masterrak. Mikel Arriaran irterako sprint horretan aurrean dela. Y os recordamos a todos los participantes que el dorsal no se entrega, pero el chip o transponder sí. El dorsal no se entrega, pero el chip o transponder sí hay que entregar al finalizar la prueba. Mesedez, parte hartzaileentzat oharra, dorsala itzuli egin behar da, baina chip edo transponder, dorsala ez da itzuli behar, chip edo transponderra bai. Gogoratu, lasterketa bukatutakoan, chip edo transponderra itzultzea. Arkaitz Suso iruditzen zaigu lasterketa buruan. Bertako igogailuak taldeko txirrindularia. Arkaitz Suso. Atzetik Olbeira, Aitor Hernández. Baina une honetan lasterketa buru genuke Arkaitz Suso. Eta gogoratu, Pablo Arzuagaren oroimenezko ziklokros lasterketa dugula Tolosan 4. urtez. Tolosa badakizue, ziklokrosaren mapan toki berezia duen tokia da, bere garaian munduko txapelketaren egoitza ere izan zen. Orain, Oriako txirrindulari elkarteak, badaramatza urte batzuek, maila apalagoan, gure egutegiko lasterketa egitzen. Eta hortxe segitzen du Arkaitz Susok, bertako igogailuak taldeko ziklistak buruan, dron bidez jarraitu dezakezue lasterketa streamingean, dron bidez eskainitako irudiekin, irudi ikusgarriak, Akon Mediari esker, eta zirkuitoa ezagutzen baldin baduzue,
hor bada, karakola bat, hori gainditu berria dute txirrindulariek, eta hortxe segitzen du, Arkaitz Susok buruan, Eneko Olbeira bigarren, Aitor Hernandez hirugarren, hori dira lasterketa buruan diren txirrindulariak. Volvemos a recordar que los dorsales no se devuelven, pero los chip o transponder hay que devolver. Helmugatik pasatzean, jakingo dugu zenbat itzuli emango dituzten, baina lasterketa buruan, Arkaitz Suso, Eneko Olbeira, Aitor Hernandez, horiek ditugu. Ez talderik lasterketa buruan diren txirrindularien artean. Eta berriz ere gogoratzen dizuegu antolakuntzak badituela txosnak zirkuituaren behekaldean, irterako parrilla inguruan, zirkuituaren goikaldean ere bai, beraz Oriako txirrindulari elkarteak antolatuta, hortxe dasta dezakezue eskaintzen ari diren pintxoren bat, freskagarria, kafea, egin ezazue gasto pixka bat, Oriako txirrindulari elkartearen alde. Eta berriz ere gogoratuko dizuegu antolakuntzaren izenean, eskerrak eman nahi dizkiegula, Sukia eraikuntzei, Garaje Tolosari, Limusin kartoiei, Miguel Saldiasi, Tolosa, Zukaika, Laboral Kutxa, Kopite, Kartxer, Laskorain ikastola, Zelatun fabrikanteak, eta nola ez, Arsuaga bizikletei. Bertako buru zen, Pablo Arsuaga da omendua, bere ohorez eta bere izenean, bere ziklista garaiak gogoratuz, antolatzen da ziklokros hau. Arkaitz Suso hortxe buruan segitzen du. Eta hemen dira, lehenengo itzulia osatzera, ez da lasterketa utzi, Suso, Olbeira, Hernández, lehenengo itzulia, completamos la primera vuelta, Unai Kueba osondo, hortxe da ere Beñat Fernández. Guztira, 7 itzuli izango dira, en total serán 7 las vueltas que se van a dar. Hemos completado la primera, por lo tanto, 6 vueltas para el final de la prueba. Eneko Olbeira en estos momentos, cabeza de carrera. Arkaitz Suso, Beñat Fernández, Aitor Hernández, Unai Kueba. Alexander Gutiérrez. Esta usten lasterketa. Baina, oraindik ere lehenengo itzulian gara. Bigarrenean, hasi berria. Hemos completado la primera vuelta. Nos quedan 6 para el final de la prueba. 6 itzuli lasterketa bukatzeko.
Hemen. Master, 30 5 itzuli emango dituzte, beraz, 4 gelditzen zaizkie, eta open mailakoek 7 itzuli, 6 falta zaizkie. 2 itzuli gutxiago emango dituzte masterrak. Akon mediari esker, streamingean jarraitzen ari gara lasterketa. Eta hortxe jarraitzen du, Arkaitz Susok lasterketa buru. Eneko Olbeira, Aitor Hernández, Beñaz Fernández. Ez da usten. Guztiak ere batera doaz. Unai Kueba. Ja, guztiak ere batera doaz, bigarren itzulian. Txirrindulari guztiak, open mailakoek 7 itzuli emango dituzte, eta masterrek berriz 5 itzuli. Bigarrena osatzen ari dira. 4 itzuli masterrei gelditzen zaiena. Eta berriro ere gogoratzen dizuegu, Oriako txirrindulari elkartea txosnak dituela zirkuitoaren goikaldean eta behekaldean, eta hortxe podiunearen ondoan dago behekaldekoa, eta podion aurretik hortxe dituzue ogitartekoa, freskagarriak. Porque son 23 aquí para hacer premio. 23 seguidos.
Bigarren buelta osatu eta hemen dira, bueno, ikusten dugu Olbeirak lasterketa buru hartu duela eta bikain Olbeira aurrera, haineko Aitor Hernández, Arkai Suso, Unai Kueba, Beña Fernández, oso ondo. Tarte hartuta, hotxeko txirrindularia, Eneko Olbeira, bikain, indartxu. Tarte irekita, Aitor Hernández, bere bila. Hori izan ziteken, Master 40, baina ez hementxe Open mailan ari da lehiatzen. Unai Kueba, 3. tokian dugu, Arkai Suso 4, Beña Fernández. Eta lasterketa buruan, ez da tarte handiri. Behitu entxe pas. Etxoengu ya, etxoengo da putxoa, bale? Ikusi da datoz eta etxoengu... Ez. Honen ostian, Danel, korrika pasauko gara, Honen ostian korrika, Pasa... Master 30 mailakoei 3 itzuli falta zaizkie bukatzeko. Eta Open mailakoei 5. Gipuzkoako ziklokros egutegia gaur hasi da, Euskal Herrikoa Urduñan hasi zen, bihar Elorrion izango dugu lasterketa, ondoren Espainiako kopako 2 lasterketa etorriko dira, Amurrio eta Karrantza, eta gero berriz ere egutegiak kiko egingo du Gipuzkoan, Elgoibarko lasterketarekin, lasterketa berria, Elgoibarkoa, ea ondo ateratzen den eta jarraipena ematen dioten datozen urteetan ere Elgoibarko antolatzaileek. Gipuzkoan, Tolosa, Elgoibar, Segura Town eta Ormaiztegi izango ditugu, 5 lasterketa, aspaldiko urteetan ez bezala. Mahala etxeak eskainitako saskia ere zozketa gai duzue eta zozketa horretan parte hartzeko txartelak eskuratu behar dituzue. Txartel horiek Oriakok jarri dituen txosnan daude eskuragai, euro baten truke. Benetan,
Mahala produktuekin osatutako saski dotorea da, gustagarria, gauza goxo ez beteta, beraz animatu zaitezte eta txartelak eskuratu, etxera pozpozik, saskiarekin joateko gero. Arzuaga familiare ikusten dugu, ja da hemen gure artean. Gero sari banaketan bat egingo dugu eurekin. Ya le van a regalar un avión, ya que venga él solo. Pues, está todo el tiempo. Como los andorranos. Venga, Inesio. Bueno, lehenengoak gerturatzen ikusten ditugu. Aitor Hernandezek, Eneko Olbeira harrapatu du. Eneko Olbeira. Eta Aitor Hernandez. Beste itzuli bat, 4 itzuli lasterketa bukatzeko. Beñat Fernandez, Unai Kueba. Arkaitz Suso eta Beñat Fernandez biak orain, Beñat Fernandez tiraka. Eta bien bitartean, oraintxe Olbeira eta Aitor Hernandez, Barrio eta Kueba, Uriguren harrapatu dute. Ztia aldeak handiak, Suso eta Fernandez, Fernandez eta Suso beto esan da. Bertako igogailuak, mirari gotxi bezala, arabarrak babesten. Venga, xabat.
Eta une honetan lasterketa buruan Aitor Hernandez kabarrera hautsi nahian, erasoan da, erritmoa bizitu du, tartea irekitzen ari da Ermuako txirrindularia, ez du atzean gelditu nahi Eneko Olbeirak, baina buruan tarte txiki batekin Aitor Hernandez dugu. Gertu, oso gertu, jarraitzen dio sufritzen orain. Eneko Olbeira berriz ere erasoan. Aitor Hernandez lasterketa hautsi nahian, oraintxe karakola horretan sartu dira, benetan polita, invento hau, eta hortxe segitzen du, hortik irten da, Ermuko txirrindulariak buruan. Kadete mailan parte hartu du bere semeak, Telmok. Eta Telmo, 6. sailkatu da kadete mailan. Aita lasterketa buruan dugu, Open mailan. Urteak basko, 43 izango ditu. Aitor Hernandezek, baina hortxe segitzen du. Hortxe segitzen du lasterketak lehiatzen. Gazten pare. Eneko Olbeira gazte-gaztea dugu. 23 urte zazpikoa. Baina, bakarrik dugu, bakarrik gelditu da lasterketa buruan, Aitor Hernandez. Janden astean 2. izan zen, Bilarkaion, Medinan 3. Demoraldiko lehenengo garaipenaren bila hementxe dugu, Aitor Hernandez Tolosan. Eneko Olbeira 2. 20 urteko tartea baino gehiago bitxirrindularien artean. Eta hortxe lehia lasterketa burua, baina aldea gero eta handiagoa da. Gero eta aldea handiagoa ateratzen ari da Aitor Hernandez. Barrio gerturatzen ari zaio Olbeirari. Unai Barrio. Masterrei, 2 itzuli gelditzen zaizkie. Faltan 2 vueltas para los Master, 4 para los corredores Open. Carrera Open en la que ya es cabeza de carrera en solitario Aitor Hernandez. Su hijo ha corrido en la categoría cadete, se ha clasificado en 6ª posición. 2 vueltas para los Master todavía, 4 vueltas para los Open, pero enseguida tendremos a la cabeza de carrera en línea de meta, cabeza de carrera para Aitor Hernandez, ampliando la diferencia sobre el segundo Eneko Olbeira, al que se le está acercando su compañero Barrio. Lasterketa bukatutakoan, ordubiak 4 gutxitan egingo da sari banaketa. La ceremonia de podium se hará a las 2 menos cuarto. El podium al que estáis todos invitados después de que hagáis un pequeño gasto en ese set de Oriako Txirrindulari elkartea del que nos están diciendo que se están agotando los productos. Eso es buena señal. Txosnak jarriak ditu Oriako Txirrindulari elkarteak zirkuitoaren behekaldean eta goikaldean,
Goikalde horretan, arratsaldeko 4:00 aurrera, infantil, alebin eta benjaminak izango ditugu denboraldi honetako lehen topaketan. Zirkuito antolatuta dagoenez, aprobetxatu egingo dugu eta Gipuzkoako txirrindulari eskoletako infantil, benjamin eta alebinak izango ditugu 4:00 aurrera zikintzen. Gaur lokatza badago eta hortxe ibiliko dira gustora lokatzetan etorkizuneko txirrindulariak horien ilusioa eta gogoa saritzeko modukoa da eta horregatik lagunduko diegu gaur arratsaldean zirkuito honetako zatirik leunenean, suabeenean ibiltzen. Azken zuzengunean aurki izango dugu berriz ere helmugako pankartapean lasterketa buruan den Aitor Hernández. Eneko Olbeira, Aitor Hernandezek zerbait izan du. Aprobetxatu dunea Eneko Olbeirak. Eneko buruan Aitor Hernandez bigarren. Arazo mekanikoren batekin. Bizikleta aldatu du. Barrio eta Unai Kueba. Horiek gertu. Eneko Olbeira buruan, Aitor Hernandez aldearekin ibili da, lortu du, hortxeko txirrindulari atzean ustea, baina zerbait izan du, ermukoak eta berriz ere Gipuzkoar gazteak aurre hartu dio. Barrio, Kueba, 3. eta 4. posturako lehian ditugu, baina buruan Eneko Olbeira. Zuzenketa bat egin behar dugu, ze 3. Gexan Albizu da, hortxeko txirrindularia. Zuri arrain orain helmugatik pasatzen. Danena Garaje Tolosako txirrindularia, Xabat. Eta oraindik ere, asko gelditzen zaie, Open mailako txirrindulariei. Eneko Olbeirak, hortxeko txirrindulariak hortxe buruan segitzen du. Norklan, JRG Norklan taldeko ziklistak, 2. Aitor Hernandez, Gexan Albizu eta Unai Kueba. Tartek txikiak dira, bai esango genuke, Eneko Olbeirak desenteko tartea duela, baina beste 3 artean aldeak ez dira hondiak.
JRG Norklan Otxeko ziklista buruan, eta bien bitartean, Master 30 mailako ziklistak azken itzulian ditugu. Master mailako ziklistak azken itzulian ditugu, Open mailakoei 3 falta zaizkie. Aldea hunditzen ari da orain Eneko Olbeira, Otxeko txirrindularia pedalkolpeonarekin hortxe buruan, zirkuituaren goikaldean dugu, Aitor Hernandez bigarren ikusten dugu, aldeak hartzerik ditugu, baina tarte polita du, lasterketa buru horretan, Eneko Olbeirak. Albizu ere gerturatu nahian, Aitor Hernandezen gana. Honek bigarren postu horren defentsa egin nahi du, eta bien bitartean, lasterketa buruan sendo, Eneko Olbeira. Txirrindulari honek denetik egin du, pista egin du, errepide egin du, mendi bizikleta, ziklokrosa, eta benetan etorkizuna badu espezialitate honetan. Oraindik ere gaztea da, zer hobetua izango du, baina ikusten da oso maila txukunean ekin diola 25-26 denboraldi honi. Aurki izango dugu helmugara gerturatzen, lasterketa buruan dugun txirrindularia Eneko Olbeira Rodrigo. Hemen da Eneko Olbeira. Tartea handia da. Helmugatik pasatzean, Eneko Olbeirari bitzuli geldituko zaizkio.
Apaineko bitzuli lasterketa amaitzeko. Aitor Hernández, bigarren Unai Kueba, hirugarren posturako borrokan Gexan Albizurekin. Unai Kueba, Gexan oraintxe gurpilera gel bat hartzen ari da. Unai Kueba azken bitzuli hori ekiteko. Eta helmugan bukatuko dutenak, Beña Fernandez oso ondo. Jokin Barrio da atzera gelditu dena. Barkatu, Arkait Suso da hemen atzera gelditu dena. Lehen bitzulitan aurrean lasterketa buruan ibili den txirrindularia. Arkait Suso. Eta helmugan bukaera masterrek izango dute. Master 30 mailako txirrindulariek azken itzulia dute. Eta hemen bukatuko dute. Ando Arkait Suso. Los baches. Venga, que le cojas, venga. Aurkia jauka, 6 txirrindulari dauzke bere aurretiola. Biok eta aurregoa da. Eta gure kontuak okerrokerrak espaldin badira, lehen masterra oraintxe helmugan izan behar du, eta hemen dugu, bai, Daniel Armendariz. Lehen master 30 Daniel Armendariz. Eta hemen ikusten dugu ere, Txiletik etorri berria, Einaut Urkaregi. Eta hori, Lidl Trekekoa da, eta aurretik bere zuzendaria. Bueno, oraindik hori da, oraindik ere Irazu, hemen bakoitza berea reklamatuz, Markel sentitzen dut, oraindik ere Xabi Irazu, bere zuzendaria. Pistako
Munduko txapelketan parte hartu du, maila nagusian juniorra izan arren taldekako jazarpenean, oso maila ona emanez, 11. saikatu ziren, Espainiako rekor berria eginez. 2 gipuzkoarri izan dira munduko txapelketan, Eñautu Urkaregi eta Beñat Garaiar, taldekako jazarpenean 11. eta eskratxean hartu zuen gero parte Beñat Garaiarrek. Ez zitzaizkion gauzak nahi bezala atera, Oiartzuarrari, baina amaitu dira euskal ziklistentzat munduko txapelketak. Helmugatik pasatzean, azken itzulian izango dira txirrindulariak eta lehenengoa gertu da. Helmugako zuzengunean sartzeko Eneko Olbeira izango da lehen txirrindulari hori eta tartea handia da. Orain aldea handia da, zuzengunean sartu da. Eneko Olbeira, hemen dator, Otxeko txirrindularia. Haupa Eneko, azken itzulia, haupa Eneko. Azken itzulian, eta oraindik ere, indarrez eta gogoz ondo ikusten dugu. Aitor Hernandez ere, azken itzulian. Ermuako txirrindularia, tartea handitu eginda eta atzean. Begira! Gexan Albizuk, erasoa, erantzun nahi dio Unai Kuebak, baita Beña Fernandezek ere, Otxeko bi txirrindulari lehenengo 3 tokietan, taldearentzat egiten ari den lanarekin sari ona, fruituak ikusten dira, eta hortxe, Eneko Olbeira, Aitor Hernandez, Gexan Albizu, Unai Kueba, 3. posturako benetan, lehia polita dago, benetan polita dago, 3. posturako, Borro Kauri. Gexan Albizu, Unai Kueba eta Barrio. Arkaitz Susatzerago gelditu da. Master, 30 bukatu dituzte lanak. Hau parkai.
lanak amaitzen txirrindulariak. Eneko Olbeira nagusitasunez lasterketa buruan. Aitor Hernandez bigarren. Agian aldea murriztu egin du ermuarrak. Hori ikus daiteke, baina lidertza ez du arriskuan Eneko Olbeirak. Eta atzetik bada bai leia, Geixan Albizu, Unai Kueba eta Beñat Fernandezen artean. Eneko Olbeira indartsu ikusten da buruan, naiz eta aldean zertxo bait jandion Aitor Hernandezek. Ez du lehen toki hori arriskuan, eta aurki izango dugu helmugan. Akon media egiten ari den lanari esker, lasterketa streaming bidez jarraitu alda eta zirkuitoko gune guztietatik irudia jasotzen ditugu. Eta hortxe ikusten ari gara JRG Norclan Otxeko txirrindularia nagusitasunez lehen tokian dela. Aitor Hernandez bigarren tokian, une batean izan da lasterketa burua, baina zerbait izan du eta galdu egin du lehen toki hori. Eta hirugarren posturakoa zen olako borroka duten Geixan Albizuk eta Unai Kuebak. Ikusgarria izango da hirugarren posturako borroka hori amaierara arte, tarterik gabe, biak batera osatzen ari baitira ibilbidea. Eta benetan polita izango da, guretzat polita beraientzatez, hirugarren posturako duten leia. Dron bidez eskintzen ari zaizkigun irudiak ere benetan zoragarriak dira. Eta lasterketako edo zirkuitoko gune lehun horretan goikaldean, hortxe arratsaldeko 4:00 aurrera, infantil, alebin eta benjaminak izango ditugu arratsaldean inguru horretaz gozatzen. Eta gozatzen ari dena lasterketa buruan Eneko Olbeira da, eta nola ez bere taldekoak ere lan bikaina egiten ari dira Otxen, eta fruitua jasotzen ere hasita daude. Hementxe lanaren erakusketa bat, Eneko Olbeira, Geixan Albizu, Magali Albizu izan dugu bigarren kadete mailan, ez dezagun ahaztu. Beraz, egun gaur polita, Otxeko kide guztientzat, eta erne oso gutxi falta baita, irabazlea gure artean izateko. Falta muy poco para que llegue a línea de meta Eneko Olbeira, el corredor de Otxe, que va a ser el gran vencedor de esta cuarta edición del Memorial Arzuaga. La diferencia es significativa y si no tiene ningún problema extra, que no lo deseamos, aparecerá en el palmarés de esta prueba el nombre de Eneko Olbeira. Aurki sartuko da
helmugako zuzengunean, aurki izango da hortxe, Oriako txirrindulari elkarteak jarritako txosna parean. Eta erne, hortxe da jatxaloak entzuten, hortxeko txirrindularia. Ene Kolbeira gerturatzen ari da, hirugarren posturako, ze polita, ze borroka polita. Kexan Albizu eta Unai Kuebaren artean, bien bitartean, Ene Kolbeira, irabazle, zalei eskua luzatuz, zorionak Eneko, zorionak Ene Kolbeira. Hemen da, aldea behin murriztuta, Aitor Hernandez, bigarren Aitor Hernandez, esprina hirugarren posturako, Unai Kueba, hirugarren, ze sprint polita hirugarren posturako Unai Kueba eta Kexan Albizuren artean. Beñat Fernandez, bosgarren posturako, azken metroak, Beñatentzat, eta hemendik ordu laurden batera sari banaketa egingo da podiunean. Podiuna, beko txosna horren ondoan dago jarrita, tantxe egingo da. Lasterketa honetako, hau da, Arzuagaren laugarren oroimenezko ziklokros lasterketaren sari banaketa. Arkaiz Suso ere helmugan, hau Arkaiz, lasterketa ona eginda. Gogoratu lehenengo itzulietan bera izan dela agintari. Bera ibili da lehenengo tokian. Egun da hogeita 13 dorsalakin ere, Iker Senar, oraintxe helmugaratu da. Behin txirrindulari guztiak helmugaratutakoan, sari banaketa egingo dugu, podiuneko ekitaldia egingo dugu, Oriako txirrindulari elkarteak jarrita duen txosna horren ondoan. 57-40. 57-40. Master 45-15. Unai Amenabar, oraintxe lanak amaitu eta helmugako marra zeharkatu duen txirrindularia. Hau ere, txirrindularitzan klasiko bat, pistan, ziklokrosean. Xabazuriarrain, gazte-gaztea, helmugan hau.
Aita! Ez da aitana. Joseba León. Beste mitiko bat helmugan, Javier Torres bezala, Urigurenek ere lanak amaitu ditu, Unai Paniagoak ere bai, eta batzuei begira, oraindik ere indarra gelditzen zaie. Dutena emateko oso ondo. Unai Barrio oraintxe, Aitor Garmendiare oraintxe helmugan. Txaloa txirrindularientzat euren lanak amaitzen ari direnean, Jorge Calcedo informatikako txirrindulariak ere amaitu ditu lana, Punta Galeako txirrindulariak, Punta Galea txirrindulari elkarteak elite maila baditu bi ordezkari, hau baeneko oso ondo eneko, Lana bukatzen. Tesduro, Roberto Tesduro, Zatikako ziklista. Hiru txirrindulari horrela falta dira lasterketa amaitzeko. Behin horiek ailegatutakoan, sari banaketa egingo dugu. Eta gogoratuko dugu gaur arratsaldeko 4:00 aurrera infantil, alebin eta benjaminak izango ditugula zirkuito honetan, zirkuitoko goikaldean, zati erresenean, Zigor Urainek ere beste urtebetez ziklokrosariekin eta lanak osatu dituenean. Ormazabal, oraintxe mugan. Ander Ormazabal. Eta hortxeko kideak ikusten ditugu eta zorionak ematea besterik ez zaigu gelditzen. Zorionak hotxe, egiten ari zaretenak.
berez besterik gabe merezi du